Pasa den larun batean, maiatzak 11, Labianon Euskararen eguna ospatu zen. Goiza, Ibarreko erraldoiekin hasi zen, non haiek kinatuta, Euskararen simboloa izango zen pagoa landatu zen Labianoko lurretan. Ondoren, Ibarreko dantzariek eta hortzadar fanfarreak goiza itxi zuten, bazkariari eta arratsaldeko festari txanda emanez. Hautsi betetako zerua, zerua bada, beko jantzitako odeia, odeia bada, eta ezin badegu margotu, gure erara koloretako maskarekin, gauden deabrua gara, deabrua gara, deabrua gara, deabrua gara. Zulozetetako mendia, mendia bada, sugeak non nahi ibiltzea, zilegi bada, ezin aldira gauzak dauden, bezala laga, lurrak hankazkora jarrita, zure deabrua gara, deabrua gara. Bueno, eguerdion, kaixo, hemen gaude ikusten duzen bezala, zuhaitz hau landatu berri egin dugu. Asteazkenean, Euskararen asteko emanaldian, Pirritx eta Porrotxeko paritu ziguten zuhaitza da, pago bat da, eta pixka simbolizatzen du, pagoak, zuhaitzak, naturak, simbolizatzen biodibertsitatearen, simbolo diren moduan, bai? Honek ere simbolizatzen du hizkuntzak ere zaindu behar ditugula, eta nola azkenean zuhaitzak eta natura bezala diren, behar dituzela sustrai sakonak, ureztatzea, zainketa eta, aintzat hartzea haien garrantzia. Bai, guretzako ere garrantzitsua den bezala, amalurra, hizkuntza gure partere badira eta denak zaindu behar ditugu. Eta jakina, gaur Aranguren Ibarrean, gure hizkuntza, bai? Aranguren Ibarreko aspaldiko gure hizkuntza. Egun sentia, eman bidazu zure irria, eta hemen txedaukagu